Etak borroka armatua utzi eta 3 urtera normaltasunera bueltatzeko garaia dela uste du Jaurlaritzak. Hori lortzeko, Jonan Fernandezek argi du zer egin behar den. Terrorismoaren aitzakian izandako salbuespen egoera amaitzea. Orain, etaren terrorismoa itzultzeko mehatxua desagertu denean, beharrezkoa da normaltasuna berrezartzea zuzenbide penalean eta espetxe zuzenbidean. Helburu hori lortzeko zuzenbidean izeneko proposamena aurkeztu du Fernandezek. 20 neurri zehatz jasotzen dira. Erdiak martxan jartzeko legea aldatu behar da. Adibidez, inkomunikazio hori amaiera eman, behin-behineko espetxealdia murriztu edo presoen bergizarteratzea bultzatzeko. Jonan Fernandez gogor mintzatu da, Auzitegi Gorenak esandakoaren kontra, presoek beste herri batzuetan betetako zigorrak kontuan ez izateko, PPk egin nahi duen aldaketarekin. Gure iritziz hau onartezina da, eta beste herrialde batzuetan betetako espetxealdiaren konputoa Auzitegi Gorenak Europako Batzordearen erabaki markoaren inguruan egindako interpretazioaren arabera egin behar da. Bigarren atal batean sartzen dira lege aldaketarik ez dakarten neurriak. Presoak hurbiltzea, gaixo daudenak kaleratzea, langraiz bidea bultzatzea eta ilegalizazioen ondoren atxilotutakoen egoera aztertzea. Badakigu planteatzen ari garana ez dela erreza, gaur egun dauzkagun baldintzekin. Baina gure asmoa da lan konstante bat egitea honen inguruan eta agintaldi osoaren ardatz bat izango da.